Kaixo, Irati Jimenez Aragon naiz, 31 urte ditut eta Tarrabiakoa naiz. Eta momentu honetan Euskal Herria Bilduren barruan parlamentuan egoten naiz. Gizonen mundua Gizonen mundua Alferri Erabat alferri Emakume bari Gaurko egun honetan, gaur asteazkena da, beraz batzorde eguna da. Asteazkenero ez dira batzorde berdinak, baina orain 9:30 badugu gazteria, politika migratoriak eta etxebizitza batzordea. Justo gaur tokatzen da kontu ganbarako lehendakaria etortzea, aurkeztera Gazte Kontseiluaren kontu korronteak. Eta orduan horren ondoren badut bilera bat 11:30, eta gero bazkaltzera joango naiz, arratsaldeko 4:00 badugu idazkaritza feminista Zabara. Gainera justo gaur egun egokia da, 2 hilabetean behin elkartzen gara, arratsalde batez, Euskal Herriko EH Bilduko emakume askok, eta orduan gaur elkartuko gara. Egunak, ez dira inoiz berdinak, ostegunetan izan ezik, osoko bilkura daukagula, eta, behintzat badakigu ostegunero osoko bilkura dagoela, baina ez dira beti berdinak egunak. Ni politikan egia esan kontzientzia dudanetik, politika egiteko modu asko daude, politika zerbait pertsonala da, eta pertsonala ere politikoa da, orduan galdera zehatzo horri erantzuteko edo nola hasi nintzen ni politikan esan dezakegu batez ere, nire etxean politikari buruz asko hitz egin da, orduan esan dezaket jaio naizela horrekin ez. Eta horrela aktiboki Atarrabian hasi nintzen, zeni Atarrabiakoa naiz, eta ezakit ezagutzen duzuen Zukua mugimendua, orduan horrekin hasi nintzen. Nola sartu nintzen politikan edo politikan zergatik erabaki dudan momentu honetan parlamentuan egoteaz, politikan edo Euskal Herria Bilduko proiektuan egoteaz modu asko daude, ez? Eta orduan niri orain tokatu zait hemen egotea, baina horrek ez du esan nahi naizela egon beste tokietan, edo ez dudala beste toki batzuetan egon nahi. Ni hasi nintzen gaztetan, ez? Eta orduan bada nolabaiteko prozesu natural bat, ez? Herriko gazte mugimenduan hasi nintzen, eta orduan inertziaz beste toki batzuetan sartzen hasi nintzen. Momentu honetan parlamentuan egoteko erabakiari buruz galdetzen badidazue, hori bai egia esan ni Euskal Herria Bildu udalgintzako arloan nintzen lanean, eta orduan erabakia hartzea kostatu zitzaidan egia esan, baina ulertzen nuen proiektu honetan beste modu batean egoteko aukera zela. Euskal Herria Bildu proiektu honetan lan egiteko modua gehien bat talde lanean da, proiektuan hitza da eta erabakiak hartzeko edo aurrera jorratzeko ez, perspektiba ezberdinak behar ditugu, eta talde lanak duen gauzarik onena da, hainbat ideia ez, eta hainbat buru pentsatzen daudela erabakiak hartzeko. Orduan gehien bat talde lanean egiten dugu, baina horrek ez du esan nahi baita ere bakarkako lana dagoenik. Gainera 9 parlamentari izan da momentu honetan, eta erreferentzia egiten diot parlamentuan egiten dugu lanari batez ere, zehatz-mehatz parlamentuan egiten dugu lanari batez ere, horrek eman digu 2 parlamentari egotea batzorde bakoitzan. Orduan horrek baita ere ematen du kriston lasaitasuna ez zaude bakarrik, ez? Eta beti duzu kide bat ondoan lan egiteko. Parlamentuan egotearen karga, egia esan hasieran kostatu izan zait. Lehen aipatu dudan bezala ez dago egunerokotasun bat edo ez dago rutina bat. Orduan hasieran kostatu zitzaidan, eta kostatzen ari zait egunero zer dagoen ez jakitea, ez? Astelehenetan markatzen da batez ere gure agenda, baina eskerrak feministak garela eta sare bat dugula, eta baditu dela kriston lagun onak nirekin eta familia ere laguntzen gauza hauek aurrera eramateko.
nire lanari buruz gustatzen zaidana, edo momentu honetan parlamentuan egotearen gauza positiboa bada gai ezberdin asko jorratzen ditugula, eta adibidez egun batean etxebizitzari buruz ari gara, beste egun batean politika migratoriari ari gara, beste egun batean elkartzen naiz idazkaritza feministarekin, orduan hainbat gaiei buruz hitz egitea, eta baita ere horrek ematen duena da adibidez elkarte ezberdinekin elkartzen garela, eta jolin kriston aukera da elkarte ezberdinekin elkartzea eta haiei buruz elikatzea, ez? Eta orain ordua dugu, ze 9:30 batzordea dugu, eta gainera prestatu behar dut pixka bat, ze 9:30 da batzordea, baina goizeko 8:30 bidali digute ze kontu ganbarak erabili behar duen PowerPointa, orduan begiratu behar dut pixka bat. Lanbide honi buruz hitz egiten badugu parlamentuan egoteari buruz, matxismoak o indarkeria matxistak edozein planotan eragiten digu, ez? Eta edozein lanetan beraz, arlo honetan matxismoak badu bere irudia, ez? Orduan zentzu batzuetan zaila izan da, baditugu gure arrakalak eta aurrera atera behar ditugun gauza batzuk, ez? Horren gainean, edozein esparrutan bezala, lanean ari gara, ez? Horiei nolabait esateko aurre egiteko eta jarraitzeko, ez? Politika feminista batzuk egiten eta aldarrikatzen feminismoak dena okupatzen duen ideologia eta bizitzeko modua dela. Emakumeen presentzia parlamentuan orain badu zera bat egiten duela berdintasun kuota bat izatea, ez? Legeak esaten du zerrendak izan behar direla 60-40, 60 gizon edo 60 emakume eta 140 bestea. Eta gainera horre banatu behar da zerrendak bosnaka hartuz, bosnaka horiek ere bermatu behar dute 160 eta 140 hori. Orduan, kuota horiek ezartzerakoan horrek egiten du parlamentuan berez presentzia emakume eta gizonen artean nahiko berdina izatea. Eta pasatzen zaigu gauza askotan bezala, ez? Uste dugu emakumeak jartzeagatik eta kuota betetzeagatik feministagoak garela edo txek bat egin dezakegula. Baina hori ez da ezer. Hori da egin behar zen zerbait eta goraipatzen dugu, baina hori ez da. Ez dugute gure espazioa utzi behar, baizik eta espazioa gurea da ere. Orduan, zentzu batetik, reflexioa alde horretatik ez, joango lirateke. Emakume askorekin ez existitzen da sororitate hori eta gainera onartu behar dut alderdi ezberdineko emakumeekin eman dela. Batzutan sinesgarritasun falta edo, lehen esan bezala matxismoa gizartean dago eta parlamentuan ere dago. Orduan gauza nolabait esateko modu askotan ematen da, ez? Niri harritzen nauena edo batez ere atentzioa deitzen nauena da askotan emakumeak interbenitzeko gizonak baino denbora gutxiago interbenitzen dugu, ez? Eta gainera azkarrago hitz egiten dugu. Badirudi gure gauzak esateko aprobetxatu dugula denbora eta azkar hitz egin behar dugu eta hori nik uste dela matxismoak duen adibide bat, ez? Baina bai esango nuke emakumeen artean askotan sororitatea eman dela. Baina gizonezkoekin batzutan ere izan daiteke, baina bai behintzat kontzientzia hori batzuetan edo pertsona batzuetan egon badago. Politikan ematen den gauza bat, baita ere matxismo zentzua duela, bada askotan emakumeak jartzen gaituzte nolabait esateko gai bat azaltzeko, moderatzeko edo eta politika benetan politiko edo edukia gizona jartzen dute hizketan. Eta guk baditugu ideiak, badakizkigu eta gauzak egiten dakigu eta gainera oso ondo azaltzeko gaitasuna dugu baita ere, ez?
Orduan, igual, horrela eman daiteke, beste eredu bat da, ez hau. Harremantzeko momentuan gizon eta emakumeekin batzutan bai ematen da ezberdintasun hori. Gainera niri pasa izan zaitez, azken aurreko osteguneko mozio batean prestatzeko ez egia prestatua genuen, baina bai hitz egiteko moduan edo jakiteko nola eraman behar zuen edo zer esan behar zuen, beste alderdi bateko emakume batekin amankomunean jarri genuen, ze bazen berdin du gaia, baina bai zen bera eta ni gizon batzuekin hizketan, orduan pixkatxo bat bai saiatu ginen eta gero gainera gero biak komentatu genuen, ez? Honek esan ditau eta molestatu dit eta harreman hori ere badago. Amatasunaren galdera galdetu beharko zeniokete, ez? Ama edo aita diren pertsonei, baina ulertzen dute nora doan galdera, eta nire lankide ama edo aita direnek jakingo dute hobe, ez? Nik esan dezaket kanpotik ikusten dudana eta kontziliatzea oso zaila da, baina bai politika arloan eta baita, orain parlamentu honetan, nire beste ardura dituztenengan ere ikus dezakez eta baita ere beste eremutan lan egiten dutenengan ere. Ez, nire aizpa ikusten dut eta, baita. Politika munduan, lehen esan duan bezala ez, beti egon naiz. Hazin etxean politika egiten zen nolabait esateko eta gero herri mugimenduan ere politikan egon naiz. Galdera baldin bada, Nafarroako Parlamentuaren aurretik non egon naiz lanean, batez ere, justo nintzen parlamentuan sartu baino lehen Euskal Herria Bildun udalgintza lantaldean, eta hor egoten nintzen eta hortik aurrera, horren aurretik Nafarroako Arartekoan egon nintzen lanean. Euskal Herria Bildu proiektu feminista bat da, eta orduan Euskal Herria Bilduren barruan gauden oro, feministatzat dugu gure burua. Gainera esan dugun bezala, feminismoa da, politikoa pertsonala da eta pertsonala politikoa da, beraz feminismoa modu guztietara egitea saiatzen naiz. Mugimendu feminista Nafarroan izan da punta de lanza bezala, eta orduan horrek egin du gizarte feministagoa bat eraikitzea eta eskerrak eman behar diogu, mugimendu feministari eta aitortu behar diogu batez ere egin duen lana. Orduan greba batetik gatoz, eta greba horrek jarri du jo puntuan, kasu honetan zaintza sistema publiko eta komunitario baten alde, beraz, gizarte eskerrak mugimendu feminista potente eta aktibo bat dugun, gizartea eta instituzioak agendan edukitzeko horrelako aldarrikapenak. Mugimendu feministak eman behar dituen aurrera pausoak, mugimendu feminista berak adierazi beharko ditu, ez? Nik ezin dut hitz egin mugimendu feminista baten izenean, baina nik uste dute bide oso honean doazela, aldarrikapenak mahai gainean jartzen, eta zerbait dagoenean erantzuten. Gainera, alde horretatik badugu orain sortu berri den talaia feminista, eta talaia feministak egin duena da azken urtean egon diren berri edo albiste batzuengatik tiratu eta horretan markatu agenda, ildoak eta nolabait gizarte feministago bat bilakatzeko puntuak eta egin beharrekoak eta hausnarketak. Batzutan kostatu izan zaigu emakumeok egiten dugun lana aldarrikatzea eta ikustaraztea, denok ezagutzen dugu, pairatu izan dugu emakume askok, askotan ideia bat botatzea eta zure kide gizonak errepikatzea ideia hori, eta ideia ona, nik esan dudala ere, ez hori igual pasa zaigu guztioi, baina hori da adibide bat nik uste dut pasatu izan dela, baina baita ere, aldarrikatu behar dugu lanean ari garela eta gauza horiek geroz eta gutxiago ematen direla eta hemen gaudela gauza horiek ez pasatzeko eta gure ahotsa entzuteko, porque guk ahotsa izan dugu beti. Gauza da beste batzuk entzun izan gaituzten ala ez, baina beti izan dugu. Mikromatxismoak ere indarkeria matxista da. Orduan, pairatzen dugu gizarte matxista baten barruan gauden heinean, eta adibide pila bat jarri ahalko ditugu egunerokotasunean ematen direnei buruz, ez? Adibidez, orain izan dugun batzordean,
ba hor nik esango nuke interbentzioen puntua, ez? Nolakoak diren. Haiek erabiltzen dute denbora luzeago bat, ez, esateko, eta gainera gizonen artean errepikatzen dute gizonek berak esandako ideiak, ez, azpimarratzen dute. Eta, bueno, hori bada adibide bat. Orain ja ordua, bazkaltzeko ordua dugu, bilera bat dut lauretan, orduan lagunduko nauzue bazkaltzera egoitzara. Gero badugula arratsaldeko lauretan idazkaritza feminista zabala, Euskal Herria Bilduko emakume posible dugunok elkartzen gara, eta hor lantzen dugu Euskal Herria Bilduren agenda feminista edo idazkaritza feministatik pasatzen diren gauzak. Gaur gainera izango dugu Baztango alkatea, haien zaintza, residentziari buruzko gaia kontatuko digu, eta hori landuko dugu baita ere beste gauza batzuen artean. Momentu honetan, parlamentuan emakume kopuru gehiago dago, ze onartu zen lege bat kuotak bermatzeko. Orduan 160 eta 140 izan behar zen. Beraz, parlamentuan emakume gehiago daude, legeak hala agintzen duelako. Hala ere, askotan esan dugun bezala, politika egiteko 1000 modu ezberdin daude, eta nik hor uste dut baietze badela hor emakumeen presentzia handiagoa, gainera, presentzia gehiago du, baina edukinetan erreparatuz ere, ez, politika egiteko beste modu bat dagoela ere antzematen ari gara. Emakume erreferenteak izan ditudan ala ez, bai beti sortzen ditugu nolabaiteko erreferenteak, ez? Baina aitortu beharko nuke, igual, famatu erreferenterik edo ez dudala, ez? Beti politika egiteko modu bat edo gauzak aurrera eramateko modu bat erreferente bat aipatu beharko banu, ezin dut bakarra esan, baina beti edo gustatzen zaite esatea niretzat nire aizpa dela, nire referentea, ez? Edo beti nolabait bera begiratzen dut, baina baita ere nire lagunak ere dira niretzat erreferentea, edo bere haiengatik asko ikasten dut, eta haiek gauzak nola egiten dutenean gustatzen zait, ez? Aldarrikatzea, errepikatzea eta batez ere esatea, ostia, ze ondo egin duzu nik hori gauzak horrela egin nahi ditut. Esan dugun bezala, ez? Lehen, nik bai uste dut emakume gehiago daudela alde batetik legeak horrela esaten duelako, baina bestalde aurrera pauso bat eman dugulako, ez? Eta nolabait esateko lehengo politikariak bai parlamentuko planoan edo ez dut esan nahi lehen da biziko planoan, porque ez dut sailkatu nahi, baizik eta aurpegia jartzen duten horietan, bai gizonezkoak ziren, ez? Gizon gainera dintarte batekoa, el hombre blanco cis, esaten duguna, horrelakoak ziren. Gaur egun ere horrelakoak daude eta, saiatzen ari gara, ez? Gauzak aldatzen eta batez ere haiek esaten dutena jakean jartzen eta aldarrikatzen. Erabateko berdintasuna egoteko nik uste dut mundua eta gizartea aldatu beharko genukela, ez? Eta hala ere uste dut ez dakit noizbait iritsiko garen erabateko berdintasun bat aldarrikatzera. Baina, gauzak egin behar dira eta horretatik mugimendu feministak irakatsi diguna mahai gainean jarri beharko genuke, ez? Alde batetik bizitza duin bat jartzeko, plataformak esaten duen bezala ez, bizitzak erdigunean jarri beharko genuke, zaintza sistema publiko bat beharko genuke beste arlo batzuetan aurrera egiteko. Igual horiek izango lirateke orain momentu honetan burura etortzen zaizkidanak, baina gauza asko daude egiteko berdintasun edo nolabaiteko puntu batetara iristeko. Horrek ez, naiz eta esan ez dakit lortuko dugun, horrek ez du esan nahi amore eman behar dugula, ez? Ni beti esan dut soy una ilusa eta gauzak egiten eta aldarrikatzen eta akatsetatik ikasten nolabaiteko buelta bat emango diogu, ez? Eta horretan ziur naiz egingo dugula. Nafarroako parlamentuan eman behar diren aldaketak edo nolabaiteko aldaketak plazaratzeko momentuan kontutan izan behar dugu bagatozela 3 emakume lehendakari izatetik, ez badut gaizki gogoratzen, bai Yolanda Barcina, Uxue Barkos eta Maria Txibite. Horren nik uste dut hori nolabaiteko aurrera pauso bat izan dela, baina ez da bakarra eta ez da garrantzitsuena, ez? Nik uste dut horretarako emakumeak
espazioak hartu behar ditugu, gureak diren espazioak eta gureak beti izan diren espazio horiek hartu behar ditugu, konturatu behar gara guk esaten duguna garrantzia duela eta esaten dugula badakigulako gauzak funtzionatzen direla eta gugan konfiantza bat izan behar dugula, baina baita ere horrek dakartza beste bat, ez? Horretarako gizonek ere lana duzue edo ez dakit nola esan. Hor gehitu beharko genuke emakumea aditua edo ez dakit, baina ikasketak ditut, ez? Askotan behar ditugula esan ikasketak ditugula gu ziur sentitzeko, eta gaztea izateagatik epaitzen nauenari, lehen da bizi galdetu beharko nioke ea zergatik epaitzen nauen, ez? Eta baita ere galdetu beharko nioke berak dauzkan sinismen horiek eragina duten ni epaitzeko, ez? Neri gustatzen zaite, neri epaitzen nautenek jakitea batez ere nondik esaten ditudan gauzak, baina batez ere nondik esaten dituen berak. Eta askotan gure motxilek ze indarra duten beste pertsona bat epaitzeko eta esaten duena kontrastatzeko. Gizona izango banitz, ziurrenik bizitza ezberdina izango lirateke, hori argi dago, eta izango ez dakit nola esan, baina gauzak ezberdina izango lirateke, izango nituzke beste gauza batzuk, baina egia da, pairatzen ditudan indarkeri matxista batzuk ez nituzkela pairatuko, baina onartu behar dugu, gizonek ere indarkeri matxista pairatzen dute, ze indarkeria matxista gizartean dago, ez? Eta horregatik askotan esaten dugu, eske hau alde batetik bada zuen gana, baina eske bizimodu aldatu behar da, eta horretarako gizonek ere egin behar dute aldaketa bat, eta onartu behar dute, batzutan deseroso egon behar direla. Batez ere, niri orain tokatu zaite politikako arlo honetan egotea, ez? Eta baina esango nioke berarengan sinistea, elikatzea, saretzea, eta bere kritikotasuna eta bere hausnarketa lantzea, eta berarengan konfiantza edukitzea, porque gauzak ongi egiten badaiko. Badakit nor naizen eta ez nazala begiratu oker. Badakit nor zaren eta ez nazazu begiratu oker. Baditut eundaka izen nerekin eramateko prest. Baditut hainbat idei, baina bidezidorrik ez. Bide bakarretik biek ezin dugulako gurutzatu eta bizkarra eman honezkero. Bide bakarretik biek ezin dugulako gurutzatu eta bizkarra eman honezkero. Badakit nor naizen eta